etorri gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntzian bosgarren denboraldiko 24. atalera, danera 121. atalera iritsika, eta astero bezala Gamerauntziaren Twitch kanalian atzaldeko bosterdietan batuga zuekin grabatzeko zuzenian, eta gero naiz irratian, FM-tik, astearte gabetan, 12etan botako dugu programa. Eta nola ez, ohiko plataformetan entzuteko aukera izango duzue, gero. Gamerauntzia komunitatean berri ukitzeko, gamerauntzia.eus webgunean, edo Telegrameko Gamerauntzia kanalean sartzea bestek ez dago eta hor gurekin edo zer gauzari buruz hitzegin, komentatu, edo berriei buruz lehenengo enteratzeko beta izango duzue. Eta nerekin dare Aristo Oriozola eta Lander Unzueta, haupa? Bai. Ez dakit aspaldiz gauzela 3 batera, edo zelan doan kontu, baina... Bueno, bat, aste bat, kale egin doala. Aurrekoan ez zegoen. Vale. Baina, batzutan kale egiten dugu, baina, azken aldian nahiko fin ibiliga, justa aurrekoa izan ezik, eta gero ikusiko dugu, ezta? Hori da. Bueno, gaurko martxoko estreinaldiak komentatuko ditugu, entxe martxoan sartzen ganez, eta gero badago beste albiste bat, eta analizitxo batzuk, ezta? Hori da. Bai, gauza berezitxu torra mailarako, jain dugunez azken urtiotan, baina, merezi da bela uste dugu, osake gero alduko dutxago horreri. Hori da. Nere gaitik albistetara. Hori da. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Damenek epatu den moduen, martxoan sartu garela aprobetxatute, hilero lez, egunotan helduko eta dizen bideojokoen estreinaldi handizek errepaseko duguz. Ze igual, martxoa ez da hilabeterik interesgarrizena askontzat, baina egize da betiko lez titulu interesgarrizek helduko dizela, ezta? Azteko da behin, martxoak lauen, bizer bertan jasoko dugu lehenengo estreinaldi. Ez igual handizena, baina bai interesgarrizenetakoa. The Age of Mythologyn remastera, Retold. PlayStation 5 helduko da azkenik. Oin hilabete batzuk PC-ko eta Xbox-eko pertsinoak jaso hostien. Ez dago askorik aurkeztu biherrik, halako birmasterizazio handipet da egizizan, modeloak, testurak eta iruditeri orokorra barriztu da bez, Age of Mythology mitikoa barriro ekartzeko bai PC-ra da kontsolatara. Eta kasu honetan, zelan ez PlayStation 5-eko agintientzako euskarriz edeko, ondo jolastu alizeteko estrategia joku honetan, denbora realeko estrategia joku ganera. Eta, PlayStation 5-eko bertxinoaz batera beste barritxasun bat dator, aipatu gendu modun, Age of Mythology Immortal Pillars, espantzino barrize ikusko dugu kontsola barrizegaz. Eta orduan bertan txinatar heroizek eta jainkoak, txinatar panteoie, gehitzuko da, ja aurretik egote ziren heroietara eta jainkoatara. Eta jaslako gauza interesgartzea dakarzen, ze bintzet hori ikusteko gogo gehizen dauzela uste dute, orokorrien sale zutxuenan aldetik bentzet, eduki barri honek ikusteko gogoa dauz. Kurioso izango nik gezkiz banago, baina nik izango nuke Age of bat, jazea Empires o Mythology, lehenengo aldia dela Microsoften plataforma batetik kanpora ikusten dela, ez? Beti onda Windowsen edo Xboxen, baina oraingoan PlayStationera aipatu genuen aurreko saioan, nahiko arraroa zela, eta orain dela urte batzuk izan ezkero estrategia joko mitiko hau PlayStation batean ikusiko genukela arraro izango zela, baina bihar bertan aterako da. Eta ondo funtzionatzen duen. Ez dakit salbenta ze puntutaraino handiak izango ditun PlayStationen, ez dakit prezioa ezen bajarri duten. Baina, joko mitiko bat, PlayStationen kontsolara, plataformara lehenengo aldiz iristen dela. Bai, eta ganera, nik uste dut jente iragarko da bela, bentsete jakimin edo aldetik, 30 eurotan estreneko da, bentsete edizio normala. Gero badau premium bat, 50 eurotakoa, ez dakit zerkarko da ben gehiago egizizan.
baina, bueno, igual espantzinoa erratera, ez? Hori da, segurazki. Izango da, oraingo espantzioa eta gero Battle Passa zatean joa, baina ez da, Battle Passa baizik eta etorkizuneko DLC-ak ere izan daitezke, 20 euro bilatik. Bai, beste bigarren espantzino bat egongo da, hori begeitzuko ban. Eta horretaz aparte, ja, modan jarri dan eta gorroto dan gauza barri bategaz ator, early access moduko, ez, 5 egun harin jau jokatu alizetekoa. Barako gauza gaitik ja jentik oraino ditzen, zoritxarrez, eta geroz eta gehiago ikusten gabiz. Bai. Asko erabiltzen da hori. Bai, enpresa handizek, ez. Enpresa handizena da, baitxe urrengo jokue, martxoan 6 estreniko dala, Speed Fiction. Ja, enbat bider zaipatu izen dugu irratsaioan, ze oker espana bien, pasadan abenduen iragarri bien Hazelight Studiosekoak, hone dire It Takes Two eta A Way Out aventura kooperatiboan garatzaileek, eta barriro aipatu gendune ez, antzeko proposamena dakarre, oingoan fantasiasko nahi zientzia fikziozko mundu virtualetan murgildute, baina izango da aventura kooperatibo bat, bi jokalarintzat, eta bueno, tanetari batuko dugu, ezta? Plataformak, pusliek, tiroketak, akziozko eszenak, orokorrein oso itxurona deko, ekigu eurreko bide jokuek kristonak itzen zirela orokorrien, bebai egize da, aventura kooperatiboan barretxasun horrek jente pilo erakarri bala, baina landabe oso gozagarrizek zirela be esan biherra dau. Osakenik espero dut honegaz, urrezte maila batera altzi elortzen daben, edo bentset disfrutetako joku etein, ez da? Bai, beti da ondo ez, kooperatibo aspektu hori, gainera bere eguneak komentatzen genuen nola pertsona jolasa animazaukan bestearek ere ibiliz ezakela, ez? Horrela esan ez, Lander? Bai, hori da. Gero baitu, beti esan dena ez, kooperatibo horrek bai abentura ikusteko balio dizu, baina baita ere alkarrekin txantxakein eta barreiteko. Oraingoan ematen du pixat estiloa edo eszenatokia aldatu dela jolas honetan, lehen oso fantasiako aldimatzen, fantasiare pixka badauka, baina baita ere zientzia fikzioaren azten du. Eta ez du maten gauza izugarri berrikuntzarik ekarriko dunik, baina da formula berdina errepikatzea beste historia batetan. Eta batipat, nik uste eta ondo funtzionatu zula aurrekoak, ze publiko bat erakarri zulako agian bideojokotan hainbeste ez dana ebiltzen edo ez daukana hainbesteko sakontasunik. Eta askotan deitzen zena publiko kasuala, baina, ez zait hitz hori asko usatzen ibiltza, baina publiko hori karri zun asko eta bera, joko egoki bada, ez? Kasuala ez dena izan, baina publiko masiboa bateara bideratzeko. Bai, nizaitu nintzen etzien, It Takes Two-gaz, baina egize da, aipatzen duzun publiko kasual hori, ez badeko noitxurie bideojokotan ibiltzekoa asko zaildu leike, bat ez be misinetan aurrera inoztien, baina bai, orokorrien oso joku hona da, eta baitze be bai eurreko A Way Out, ez dakitzeko gogantuko zuen, alako kartzelatik. Bai, hori da. Bai, gube hori, Landerren antzera, justu Euskalen konterrian jolasteko aukera auki ginoen, bikotiakin batera, eta kriston ondo, ordutxo batzuk sartzea auki ginoen, baina egisa da, gero oitxura auki da berriz bueltatzeko jokura, gauza asko be oso zaiak egiten jakon, oitxura bari be mandua erabiltzeko, eta baina jokua benetan ona, eta pentsat lehenengo zaiakera hortan orduak sartzeko bezala, así que kriston jokua, eta hone be dauka itxura bat brutala. Bai, ni harritzen dozte hori, ez da? Alko bien errepikatu It Takes Two atal grafikoa esango dugu, sasken finen. Bai. Kokaleku eta ingurune piloa landu biezan joku hartarako. Eta hemen ondino gehiago, ez? Hemen ikusten gabiz, ez? Basoak, fantasiasko eraikinek, ero hiri futuristak, eta danak ikaragarrizko kalitatideko, eta jodin oso, ostras, 2 urtetan, zelan, landu da hau dana, zan emuntzi denpori, baina bai. Bai, darenean beste enpresa pila bat, kristone urte pila bat hartzen, ez? Olako garapenak itxeko, eta askoz a priori akotatu hauak, eta honek danetik sartu da joko igualian, bai. Pasada bat, a ber, zela ikusten da ben. Nik itxura hona ikustu dut benetan. Nipe bai, eta espero dute balorazio hona egukitzea. Lander, zalantzat, goratu zula hauei autere hauena zela, astutan aukala. Horren aurretik egon zan jolas bat Brothers zala bien nahi mugitzen zuna, hauena zen baita ere? Ez, hori beste bat zuen, bai. Bale. Hori oso mitikoa da oso ona, baina beste
proposamen bateko esan lehike, ze ez teko satitutako pantaila, Hore, han pantalla konpartitua zen bai, egia. Jokalari bakoitzak joystick bat kontroletan ban, ez? Mandoana, eta holantze jolasten zan berez. Vale. Bale, urrengora goaz, oingoan indie joku bategaz, martxoaren 11an estrenetan da Wonderstop deitzen da nekazaritza simulagailu, esango dugu, edo bentzet holan saldu dozku, Ze Debbie Rueden da garatzaile, The Stanley Parable maitatuen sortzaile, eta berez, eskaintzen dezkune dalako fantasiasko mundu baten girotzen den nekazaritza joku bet, tedenda bat kudeatzen ibiliko gara, hortuen lanien, gero salerosketan eta alako gauzek, baina dekon premisatxue da berez ze izango gara, erretireta dauen gerlari bet. Eta antzadanez, barriro gudure bueltetako gogoa edo ametsa dekola esan leke. Narratiboki oso potente izango dela moten dugu, eta suposatzen dugu garatzaile ezagutute, alako, biraren bat edo twisten bat egongo dela jokuen historizoan. Orduen orokorrien nahiko iritzi honak entzundu daz, azikera batetik, honen inguruen, Steam Next Festan demoa deko, eta suposatziot ondino irango da bela. Baina PC-erako eta PlayStation posterako ikusi dugu Wonderstop hau. Hau goratzen ez bere momentuan aterazenean hori aipatu zuna gerlaria erretiratutakoa eta denda bat zaukala eta zemotan ikusi duguna orain irratsaioa Twitchetik ikusten izaten ez, momentu batez animazioa da, zemotatako jolasa izango da bakigu, 3. pertsonan, bizita izan? 3. pertsonakoa da, izango dugu Animal Crossing juna esate, baina ez, 3. pertsonako 3 dimentsioko joku bet, bai. Gameplayak ikusgarri da, ikusi lehizke YouTubeen, ordu beteko gameplay batzuk eta. Hori, demoa dago, Steam Next Festan, Bai. Eta, baina ez dakit honena dan bez, erabiltzen daen pertsonia nekazaritza simulazio bat egiteko, pentsatzen du gauza gehiago sartuko diela, eta ez dakit, dendarena eta bestia uztartzeko modua dela. Igual izango da Stardew Valley bezala nekazaritza hor daukazu, baino jolasak historio sakonagoa Stardew Valley azkenean mugatuagoa da, ez? Esan dute mugimenduan eta, ez sakontasunean. Bai. Daukazu lau ardatz, eta, lau ardatzetan mugitzeza, eta orduan gauzak matematikoki egitea errezagoa da. Eta hemen ez dakit, saiagoa bezala pentsatzen jate, baina, bueno. Eta esan da bena landerrek, testu asko, ez? Eta elkarrizketa asko, eta... Bai, eta gero itxeron birko guia beste aldaketan diren bat hauen, edo horretara mugatuko da joku ez egitzen aldaketan diza, ez? Stanley Paraboletiko natortzi, azkenean ukitu mazen beriztasun danakaz, Wonderstopen hostien, maiatzaren 20 jasoko dugu, esan aldugu urteko joku handizenetako bat, Assassin's Creed Shadows azkenik estreneko da, bi berandutzean diren hostien, PlayStation posterako, Xbox Seriesetarako eta PC-erako jasoko dugu. Eta Japonian girotuta ben Assassin's Creed da azkenik, bi protagonista hauko dugu soingoan, Naoe Ninji eta Yasuke Samuraizea, erdiaroko mundu irekiko Japonian ibilko gara, egizan oso landu ikusi dugu negaitzik garatzaileen bidizotan eta aurkezpenetan. Baina, moten dugu, justo ez, pasan hastien komentetan gendun Telegram taldien antzadan ez filtrazio handi bete gondala, ja badau sortik. Baten batek lortu deu, joku ebera, kopia... Suposatzen deurreko bersiona izango zela seguruenik, lortu daben kopia hori. Eta ibili da irudi batzuk zabaltzen eta alako gauzek. Baina, oingoz, aurrera todozko nagaitzik, bai izen leke lehengo bertsioa nahiko berde goti ez, arazo batzukaz, baina, nahiko itxurona ikusten dutxat, bentset, osak egia zelan heltzen da. Seguru, lantar ez dela dendatara bidali duten kopia saltzen jartzeko eta horrelako bat atera dutena. Zezkizunatzet, gameplaya ikusi nuna, PlayStationea zabilela esango nuke. Ordan, PC-en izan bazen, izan daiteke kodea edo filtratu dela, baino. Ez, baina antzadan ez beste aurreko bertsio bat izan da. Bai? Ez da izan gold bertsioa, heldu dana honen eskuetara. Ez, esan mehan eban azan, benetan Assassin's Creed hau da, niretzat, pertsonalki, Revelationetik, eta pentsa honoraino noian, daukatena gogoa jolasteko ja. Zateko, hartuko neuke, eta ja jolasten hasiko nintzen. Dauka gogoa ibiltzeko, ez? Japonia sarrosetan, eta
Gainera ikusten da, ez, grafikoki be brutala, arkitektonikoki be, betiko lan hori egiten baldin bada be, oso ona, zoragarri, eta gero be bai, erakartzen nabe, ez, protagonistek. Bai honek jaske eta nagoe honen eska honek, ez, bai japoneko ez dakit, bi alderdi desberdin honek, gero ninjen asuntua bezala eruaten da ben, ez? Bai. Samuraiena imaginatzen dut, espero dut pixkan ondi joango da, baina Ninjena ikusi dutena gaitxik, nahiko txukun, aukera asko da, gauzak etxeko, ganera betiko Japoniako kontu edo mito horrek erabiltzen da bez apurbetein jartzeko isilpe estenak eta. Hori da. Eta, bai. Ez, supuestamente ninjen papela etzala ez da gizela esan, horretxua orduan etzan bez publikoki erakusten hori, eta orduan abezela erudaten da ben, ez? Berak protagonistak ze papela ezten da ben, benetan ninja bezala orkesten dan, ero jauntxo batzuk ezagutzen da ben zein dan bere benetako gibidea, baina gero daukan tapadera bat bezala, eta hori dana nola lantzen da ben, guzteko jaten ikustia, ia ondo zainduta dagoen, eta hori, ez da, historia baten bidez bizitzia, benetan erakartzen dagoen joku bada aspaldiko partez frankizia honetan, eta naiz eta oso espektakularra dien beste batzuk, Irten dira bindala gutxi baina. Bai, nizu basado ez, egarera azkenengo asenseria. Egon dire horren bideratute RPG mekaniketara, atxira bota destila, ez? Nitzako asens beti zen da leku historikoak bizitatu, historizo oso landu eukitze, baina ez joatia fantasiko, ez, alderdizetara, naiz eta lehengotik, gote ziren kusatxu batzuk, baina, eurreko jokutako gauzak iusritze bat ez bikingoa da, eta, pasitxe ziren. Bai, nire ustez hemen linealidade bat behar dau, joko honek. Assassin's Creed, kontatu behar dau historia bat, eta helburu esan behar gehiago historia hori ondo kontatzea, zuk abentura desberdin asko bizitzia baino, ez? Beste joku batzutan izan leiken bezala. Eta historia beste joku batzutarako, bai, hori da, izan behar da historia oso borobila, gertabide gauza batzun modu batera, eta ez ibiltzia bat txatarrero lanak egiten, dana batu, bero aldatu, esatia, bueno, momentu batian jantziko bestia ados, gauza horre danak, baina historiak idatzia. Ez esatia esperientzia desberdinak bizi behar ditu, baizik eta historia bat dago eta hori bizi behar du. Bai, mundu irekizen betiko... Bai, hori da. Maderikazin hori. Bai, Witcher 3 baterako igual, hobeto egon leike bestia, baina honetarako, nik hobeto ikusten dut, historia bat egotia, eta linealagoa izatea, eta itxiagoa. Naiz eta gero mundu irikian mugidu, Baita ere, Witcherra beti zautu izan dugu mundu ireki bezala, eta hor jaio zen, aldiz... Bisa... Bai, bia... Lehenengo abez, horren bezala. Lehenengo abez, baina... Famatu indana mintzator, baina Assassin's Creed famatu intzana zan, nahiko lineala zan. Gertatzen dana, bai, Witcherren, igual, historiak bera, liburuak eta asko dare boinazetuta historio motzetan bezala. Diedana, relato laburrak sartzen dena, pertsonaia desberdinak gehienetan agertzen dana Geralt, baina ez guztietan, eta orduan bai egin zenke, iristia leku batera eta gauza gertatzen da, eta orduan kontatzen da hori, eta orduan zuk hori bizitzen dozu, ero dedikatzeza gauza batzuk egitera. Ez, baina hemen interesantiena da, historia bat, suposatzen dut onjokan ibiliko dira templarioak eta asessinsak, ez? Hori dana eramaten, nola bai lotuko zeben oraindik. Baina hasiera batean interesantian ere ustez hori izan, ez? Zela esan, objektu hori, esfera hori, zebiztela danako zen atzetik. Zagarra, ez? Bai, hori da, baina alta irretik azten dala, eta joaten diela Italiara, Konstantinopla, aurrera eta atzera, hori txukuna esan, eta neta historian roi hori segitzia, ez? Eta igual Witcherrek beste gozatzutarako ematen dau. Baina niretzat hemen, eta batez Japoniako honetan, eta inpiki dituen protagonistekin, espero dut, asko zentratzea historian, eta gidolariei garrantzia asko emon izana, espero dut. Bai, niganera, kasu honetan, galtzeko asko deki ez, betiko komentizien dugun Ubisoften egoeri eta bar, baina ganera, oingo honetan, Ghost of Tsushima da Ghost of Yotei deko zaurkari moduen. Mundu irekiko abenturak, irotxe berberagaz, osea, ez da huela Assassin's Creeden moduko jokurik, ez? Oingo bai badeko bat zuzenien aurre eitzeko moduen, PlayStation. Eta honek ez die japoniarrak, ez? Garatzaileak, ez dut bestiak bai. Bestik bez, Ez. Saker pantzeko dira horrek ez. PlayStation egin da, baina ez dire japoniarrak ez. Vale, ez esatena,
Santa Monica horreze da, ez dakit. Sucker Punch da estudioa. Eta nungua dira. Amerikarrak esango nek estatu batuarrak. Baita, vale. Ez, ez dakit, baina hori, haber nola eramaten da den historia, eta espero dute egotia misio asko amar luma batu eta ona eraman eta holako gauzak. Ze bestela, puf. Bai, azkenean da, redimitzeko aukera daukana, ez? Ubisoftek. Bai, redimitzeko da beste guz asko, bai, baina... Bala asko ez ezkio geratzen, ja. Ez. Badeki hor besteren bat, Assassin's Creed Laun remake eitzen omen dabiz, ja, hainbat biderrez filtraitzen da eta da entzun izan dugu gauzak horren inguruen. Eta, klaro, horrek salduko eban, baina horregaz bakarrik ezin dire bizi, ikusi dugu dana aukerrera joan jakiela, osak ia behintzet, Assassin's Creed honegaz lortzen da benez, biziri jarraitzea. Aurrera hinde beste remaster bat ekogu, Nintendo nahengo honetan, Monolith Softegaz batera. Martxoaren 20 estreneko da Xenoblade Chronicles ISA Definitive Edition, dala Nintendo Wii U kontsolan estrenezan JRPG-rik handizenetarikoa. Xenoblade sagako joku bet da, naiz eta ez dauzen guztiz lotute, apuru eta parte dozela esan lehike, zentzu baten. Baina antzeko proposabena dakar, ez da? Meka robot erraldoiek, alako denbora realeko JRPG taktiko dela esan lehike, monstruo handizen kontra, eta gure pertsonaitzeko betxe, maia zigoten, oiko mekanikak. Maizaleike kasu honetan beha puruete MMORPG dinamikatara erunde, zentsu askotan. Nahiko joku borobiliz izan bere gara izen, pasetan dana Wii U-rako estren zala, zoritxarrez, eta zala garai hartan saga horren ezagun bet, orduen erdi astute geratu zen. Osak egingoa nahi daben hain da, subitzen, jerra aprobetxeta ia lortzen daben, merezidu daben arrakasta hori, zebeintzet Xenobladeen gainerako jokuekaz bai lortu dabe, izen hona eta nahiko salmenta handizek. Horren ia, Definitive Edition honek hainbat berrikuntza da hobekuntza dakarz, alde batetik atal teknikoa hobetute ikusko dugu, berezin altu hau, modelo biek, testura biek, gero bizitza kalitate aldaketa datoz, borrokatarako bat ezbe, taldekidik aldatzeko aukerak eta alako guzak aipatzen izan da bez. Eta ganera, historizantzako espantzina betorko da, joku batera. Oker espana bilen, ja post-gamerako izango zanez, jokue kanpaini bukatu hostien, gehitzuko bien beste DLC txiki bet. Kuriosoa da jolaza. Harritu nauna da, landar esan duzuna, Wii U hasi zela saga hau, ez? Sagi bera aspaldikoa da. Bale, eske pertzepzioa hori naukan, lehenagotik entzuna naukan batzak. Bai, Switchen egon zan, baitxe Xenoblade Chronicles ala esagunena esango dugu. Baina horretik Xenogears eta alakoak egon dira, berez saga nagusiz aspaldiko da, bai. Bale. Aurrera hinde, egun berien, barriro martxako gehizen, beste indi oso interesgarri bedekogu, inoz aipatu izin dugune gure irratsaioan. Digital Sun Bartzelonako taldiek Cataclysmo deitzen dan estrategia do Tower Defense bideojokuen 1.0 bertsinoa argitaratuko dugu. Ze oinartien aurreti esko sarbidien egonda PC-erako, eta ja 1.0 bertsinoak bat anetarik ekarko dozku. Zer da joku hau da, bi fase nagusiteko zela esan lehike, alde batetik gotorlekuek eraki biherko duguz, alako monstruan horda batxuri aurre egiteko, eta bigarren fase horretan, borrokak kudeatuko duguz, sortu duguzen soldaduekaz, magiakaz eta alakoakaz, bizirauteko helburu horregaz. Early accessien nahiko balorazio positiboa lortu duz, egiz izan, horrestimen ikusten duguna gaitzik jentien nahiko positibabil jokuegaz, baina behin beteko bertsinoagaz, kanpaina osoa, biziraupen modurentzako aldaketan dizek, mekanika berezizek teko zen bioma batzuk, eta hobekuntzak eta akatzuzenketak agintzen dabez, osak egia zelan esterretan dan Cataclysmo hau, zen iribentzet askorak hartzen duzta. Kuriosoa, ze normalean Tower Defenseetan izaten da unitateak jarri eta ja, hemen ikusi dugunez irudietan bentsat, eraiki ere behar dituzu, ez? Azken finean zure gaztelua edo muraiak eta bar. Eraiki behar dituzu eta bastanteko ematen zunez itxuraz, bastanteko aukera ezberdina zauden eraikinak egiteko, eskailerak, teiatuak eta bar. Ondo daiteke, bai. Ez da egitena, lander, aktiboki mugitze dituzu tropak bigarren fase horretan borrokakoan edo pasiboki beraiek jartzen dira?
nik uste zuk agintzen duzula eraso batzuk, ez dakiz ze puntutaraino, badakitz magiak eta olakoak aldo zuzula aktibe, baina ez dakiz soldaduak euren kabuz badabizen eraso eitzen, edo zelan doan kontu, Vale. Hone die Moonlighter estudio, Hori da. izabenak, ez? Hori da, Moonlighter, Bai. League of Legendsen jokuren bat behin bin honek. Ikusten da pixkat estiluan, ez? Pixka. Gero ez toka zer ikusirik jokua, baina dibujuen marreskien estiluan igual. Bai, de hecho, untxe dabizetzen Moonlighter bi, oingitzi iragarri bien, eta Xboxen aurkezpen txuen, ide Xbox indizen aurkezpenen ikusu den duen. Eta itxuro hona horrepe bai, jarraitu bierreko estudizo katalana da, egiz esan, digital zan. Bai, osea, ezaguna da, eta gero Tower Defense salia baldin basa, ez? Probatzeko gogoa bentza, bai, ni gustatzen jat, klasikoak egia esan, goiti bera begiratutakoak, eta honek, zela esan, Emerald, jate tortzen nahi, Don't Touch My Gems, hola, tipiko Facebookeko jokua, baina gero irten dana mobilerako eta bertxino pino bat, gero bebai King Crush izaleik holakon bat. Petzenan Dungeon Keeper holako ematen batuko zen dule, ez? Dungeon Keeper, Tower Defense konsideratzen duzu? Ez, baina, bueno, badeko elementuren bat edo ez igual, ez? Igual honen antze gehiago eukileik esati batzutan, ez? Prestatzia lehengo zure siega eta gero, bai, tropa guztiak entrenatu eta etortzen daren erasoa prestegon. Hori bai, Dungeon Keeper lehengoa espektakularra da. Bai, eta astute geratu dan saga bada, zoritzarrez. Gero beti egon da olako saiakera batzuk, ez? Ez dakite berak konpainia berdinak itxaseban, baina Dungeon bat, 2, 3, zen badare, lau igual badago, Baina, Fortnite ere horretera zuten mekanika arrakastarik. Bai. Gero aldatu zuten, Battle Royale izateko, baina lehenengo, Tower Defense hola eraikitzeko bat zen, irudimentziotan. Frakaso absolutua izan zana, baina begira. Bai, ni hasik eran iragatzen dozten, horregaitzek. Benetan, itxura politxa, eta ikusin behar gero zela funtzionatzen da, naritzek esan da, pixka, ze askatasun ematen dutzun, eraikina be, ze puntutaraino daukagun margena erabiltzeko, ero azkenean egongo da modu bat, beti dana optimoa eta eraikin satarrak montatzea premiatuko dan, edo zein dan, kontua, baina, bueno, bentsat itxuraz erakargarria eta probatzeko goguaken. Bai, eta badin etxet, oza, momentu estimen oso balorazioak edukideuz, herriak topetan ibi deizena gaitzik, untxeko bateko etxuz, topetan zenbateko dakon, baina esango nekeo, neko 90ko puntuazioa positiboa dekola, oza, oso itxuro hona. Bai, benetan. Ez da altzen overwhelmingly positibera, Steameko maiarik horrenera, baina kasi hor dago. Benetan. Orduan, bueno, hau kataklismo jarratxu birko gu, esan dugu moduen martxoan, 20 esterniko da. Eta egun bat ostien, martxoaren 21 Bleach manganimien joku barrize helduko dazku, Rebirth of Souls deitzen da. Eta zelan ez, anime borroka joku be da. Baina gizizan nahiko txirona deko, hainbat trailer erakutsi duzku ja bandainan kokoak, horre bildire, ize astero pertsonaia barrizek erakusten, borrokalari barrizek erakusten. Eta PC-erako, PlayStation 5-erako, PlayStation 4-erako eta Xbox Series-etarako ikusko dugu. Eta, bueno, bai, etxut, pertsonaia mordoa alako borroka mekanika nahiko berezitxu batzuk, anime fighterran barruen, orokorrien nahiko simpliek dizela. Kampaina potentia duko da moten dugu, manga animeko historia jarraitzen eta alakoak, eta grafikoki, zelsein estetika horregaz oso erakargarrez, egiz izan. Lander jakin da, bueno, niztak eta animea eta ez bate ezigitzen da. Bleachek inglesez esan nahi duen, zer ikusiri badauka, eo sin maz izen hori atera zuten? Garbitzi da berez, bai. Azkenien, arimak eta, ez da izlan esan noin, baina, bueno, apurbet. Bai, Shinigami ero Diablo, ez? Hori ze da, arimak eta garbitzi izango zen apurbet, zentxue, Bleachen azkenien. Vale. Eta, bueno, egiz eta untxe anime barriro modan jarri dala, azkenengo denboraldi zekazazi dire, espiela egokitzu mangatik. Eta egiz eta oso balorazioa jarratzen dabil, jente superpostia dabil barriro Bleache gaztopera, eta orduen, zulo hori betetxera dator, utxun hori betetxera dator Bleache joku barriago.
Eurerain martxoaren 27 beste joku oso interesgarri dator, Rebellion taldiena, ez baduzu ezagutzen Sniper Elite eta alakoan garatzaileek, Atomfall deitzen da, oker espanabien, hau inoz pase da gure irratsaiotik, eta dalako Fallout edo Stalker, horretatik apurute daten daben joku esango dugu. Kasu honetan, gerra nuklear rosteko erresuma batuen girotzen da, edo erresuma batuko iparraldien, zehazki. Eta haingo dugune da, esplorazioa tiroketak esketaldizek, nahiko mundu aberatza agintzen dugu Atomfallek esploratzeko. Gero zelanez, monstruoak, robotak, hortik Fallouten antzekotasun horrek, batez be retro teknologi horregaz eta gero aipatzen dagaz garatzaileek gure ekipamendu kudeatzen ibili berko gara baitze, artisautxalanak eitzen eta alakoak. Grafikoki nahiko politxe baitze, alako jokuek orokorrien oso ilunek eta beldurgarritxuk izaten. Baina justu Atomfallen oso koloretxue da, berde piloa, basoak eta nahiko politxe orokorrien. Eta nire Rebellion, nintzeko beti zena, bigarren mailako garatzaile bat, edo bere jokuek, entretenigarrizen ondo goleik baina ez dire beste munduko zebez. Baina honek Atomfallek askorak hartzen duzte eta gogotxo probetako, iazlan datorren, eta ia mundu irekiko formula hori ondo bete edo ondo manejatzen da ben, ezta? Hemen, goratzen dozt, ekartzen doz gogora Atomic Heart. Ez dakit, zeizan zan, azkenean joko, inok bukatu zeban, zen ikusten hasi jende pilo bat, baina... Oingitzi delezi, ez dakit, estrene badan ja, edo estrene berro bada, baina jarraitzen da berragaz. Aritz, ez? Ez tozu golaztu. A ber, ni hasi nintzen ibiltzen, baina, arazo teknikoa zauzkan, rendimendu aldetik, zuzenan crashatu iten ziren, eta ez nun jarraitu. Baina, oneran dara izan du bezala, hau gehiago mateu pixat Fallout estilora mundu irekia eta izango ala. Atomic Heart, nahiz eta puntu bat bazauka mundu ireki antzekotasuna, nik uste nahiko lineala zala jolasa. Honek dauka baita, igual, roboten asuntua, haman komunian, koloretsua dela baita, bestia de basan, baina krafteuana eta leku desberdinak eta posapokalipsi hori, gogora azten da pixka Fallout. Bat behar laua, zaunuke Fallout laua. Zaitik, ja filtro marroiarek bukatu ziren. Eta hori da. Zezkenean iruak eta New Vegasek eta zeuken filtro batzuk oso desberdin itxasegena jokua. Eta martxo bukatzeko Soulsborne bat, pegartxuet, ekiz dela zuheri asko guztetan datxula. The First Berserker kasan, inoz, hau epatu izin dugu gure erratzaio Newpol da Nexon garatzaile txinatarrak ene dau. Eta kasu honetan da DFO, Danger Fighter Online, mugikorretarako bideojoku famatuen spin-off moduko bat, esan dugu moduen, Soulsen estiloko jokagarritasunagaz. Kasu honetan, kasan detzen dan general baten bilakatuko gara, demoan ibili nintzen, alako erdi hile dauen pertsonaia mitiko bat izango balitz moduen unibertsio honetan. Eta, berpiztu goztien, Souls mekanikak gure zutxarrak euko dugu, maia zigoteko, gordetako, behin da barriro agartzen dizen etxaizek, gune kokaleku linealatan edo txikiz hauetan esango dugu, maia zigotzeko aukerie, ekipamendu hobetzekoa, borrokak, Soulsen estilokoak esango dugu, saieste askogaz, itxulipordi askogaz eta alakoakaz. Baina, orokorri nahiko txukun emote man demo gaitzik, eta jentie zain dau, ikusteko ja benetan zelan datorren. Ze, karo, cel-shading estetika igaz, anime estetika horregaz, eta nahiko mundua beratzagaz, egiz izan aukera asko dekoz susteko politxizeteko. Igual pixat, Soulsata baino borroka frenetikoa hoa, efektu... Ez que bidean ikusten da, nahi ala irutzen naiz zait. Baina orokorrien hori, kontuzi bili bezala arazoakaz, jakin ebizu noiz saiestu, noiz... Hori, baina... Ezanet, gauza askoz gehiago gertatzen dira pantean. Pixat, borroka goratzeit, Devil May Cryak eta izaten duten frenetismo hori. Egia gero seguramente zuk izaten zuen bezala, Soulsetan bezala kontu zilu berko zea, ze kolpe bat edo bio hiru eta jaiuta zaude. Baina, frenetikoa da... Elden Ring da nire ustez frenetikoena, izango lizatekena. Bloodborne igual, ez, no? Baina, biak izalezke, bai. Elden Ring salto daukalako horrek
mugikortasun nahi puntu bat gehiago mate jo, baina bai, bi horiek izango litzatezke, eta nik izan nuke hau puntu bat gorago dagoela, azkartasun horten. Bai, zelako maila erakusten da, The First Berserker kasan honek. Horiek izan dira martxoko estreinaldiak izango ditugunak, eta orain albistetara, albistea bezala hartu itzazkegu, baina albistea aurreko astean izan dena aipatuko dugu. Aurreko astean, otsaiak 27an, Pokemonen urte hurrena izaten da, aurten uste 29 urte itiz ditula, ez, Lander? Hori da, bai. 29 urte itiz ditun, eta urtero legez, fetxa hau aprobetxatzen dute, alako Pokemon Presents bat egiteko. Bai, de Pokemon Company, Nintendo eta Game Freak, hirurek batera. Eta, emanaldiak gauza asko izan zituen, alako, ustet, ez da Pokemon, Nintendoren YouTubeko paginan daukate serie berri bat egin dutena animazioana eta horren hasierako kapitulu batzuk irekita daude, neko kuriosoa zen. Baina, bi joko bereiztu zian batipat Pokemon Presents honetan, alde batetik... Bigarren denborak izan, horrena animazioa, bai. Behiraz nuen ezautzen hori. Eta, esan duten bezala bi joko bereiztu zian, Pokemon Legends Z, jada bagenekin existitzen zela, eta jada irubide batzuk ikusita geneuzkenek. Eta berri bat aurkeztutena, Pokemon Champions deiturikoa. Hasieratik hasita, Pokemon Legends Z aurreko urtean ezautu genuen, esan bezala, más o menos azkeneko Pokemonen kontinuista bat da, mundu irekia edo semi-irekia izan daitekeena. Kaso honetan, Kalos eskualdeko Lumiose City hiri handi batea bidaiatuko dugu. Pixkat Legend Arceusen mekanika edo modu hori aprobetxatzen du, zeurazki ez dana mundu guztiz irekia, baina bai izango da zatikadoan mundu ireki bat. Baina Legend Arceusen alako Japoneako erdi aro bat esan daiteke garai batetan, baina zaudia izango da, Pokemon guztia bezala, gaur egun edo etorkizuna gehiago tarte horretan kokatzen dena. Kuriosoa izan da, denbora realeko mekanika ikusi ditugula berriro, adibidez, Pokemonak harrapatzeko hauan guk jaurtiko ditugula Pokebolak, hori aurreko jolaz batzutan bazegoena. Starterrei dagokion ez maten duztula generazio berririk ekarriko, edo bintzat starterretan ez dia saldu generazio berrikorik, ze hasierako Chikorita, Tepig eta Totodile izango dira, aurreko generaziotakoak dianak. Ikusi hona berritasun komila artekoa da, mega evoluzioak itzuliko diala. Hauek Pokemon Sun eta Moonekin, guzkieta jargiakin juntzian, zean Z evoluzioak edo, ez, han aloha forma zan. Mugimenduek edo gotezien beba, ez da? Han, ez dakit, aloha forma zan edo Z mugimendua, edo gero... Justo bizek zirela esan honek, Eta gero, azkeneko jolaz batzutan etzian alako beste mekanika antzerako, baina berdinak etzian azartu zituzte, baina jendeak mega evoluzioak asko gustatzen zitzaizkion, eta hori izkatzen nahi zen, eta azkeneko ikusi duen trailerrean, badirudi itzuli diela ze horiek, mega evoluzio horiek. Orduan, horretaz gain, ikusi den gauza bat, eta nik uste nahiko berritasuna dala, alako JRPG-etan evoluzio hori izan da, baina Pokemonetara orain datorrela ematen du, borroka egiterakoan, borroka gunea edo espazio hori borroketan dezuna kontrolatu beharko dezu, ze borrokain bitarten pertsonaia eta Pokemonaren posizioa mugitu ahal izango duzu denbora errealean. Leheno, Landarri kamaratik eta mikrofonotik kanpo komentatzen nion, bere garaian Final Fantasyk ere evoluzio hori izan zula, turnoka eta pertsona finko da ontoki atetik. Turnoak era batera errespetatzea, baina eszenatokitik mugitu zaitezkeen pixa kontzeptu hori hartzen dula, ikusi denez hori ematen du behintzat. Justo lehen aipatu dugun Xenoblade Chroniclesek antzekotasun handizeko zonagaz.
Ba, beira, hori berrikuntza da Pokemon mundura, ikusi barka nola enkajatzen duen. Eta, ba, bueno, argitalpen datari momentuz ez dute fetxa finalik edo eman. Aipatzen dute 2008an aterako dela, bukaera aldera, noski. Ikusi beharko da baitare Switch originalen kareatuko da, baina Switch VR hor da hortaz, batetik bestera saltoa, nik uste salto bat egon beharko lukela, justifikatuta litzatekela teknikoki. Gaina Pokemona, baina bueno, beldurra batez, Pokemona beti izan dira, eta Arceus aipatzen genuen fotograma aldetik egizkateatzen zituztela, eta konpaina hau, kapaza ikustet bileak bertzio berdina ateatzea, hau da Switcheko bertzioa ateratzea, eta horrelako zerbait egitea. Ikusko dugu eslan futzetan da ben. Desde luego, grafikoki, pertsonaizek eta modeloak eta bueno, nahiko ondo, normal. Baina, jo, azte zela zoom-baitzen eraikinetara eta da, testuraria, kalitate horriblea dira. Baina, adibidez, balkoiek eta alakoak, irudi bat, ez dauz irudimentzietan egin de. Bueno, besterik parek, ez Pokemon gazartzeko aprobetzeta dut, baina, ez dira maila batera dinozule, ostras, jo, bale, Switche, ez dala horren kontsola potentie, baina badiko zuz jokupioa Switch azikerakoak hau baino hobeto ikusten ditzenak, ez? Baina ezke konpainia hau da, esfortzu minimoan konpainia, eta ezke gehiago ezin duzu, espero. Gero ikusten beste gauza da, trailerretik Pokemonak harrapatzeko askotan osasunak guztiz jetxi diezaiokezula, eta ero Pokebola bota harrapatzeko, hori ez da ohikoa izan, normalean zuen interesatzen zitzaizuna zen osasun alik eta gutxien alatzea harrapatzeko, baino hiltzen mazen, osasunak kentzen mazen borroka maitu egiten zen. Hortaz hori ez dakit puntu batera arte zotean izango gehiegi errestea jolaza. Baina ikusi beharko da, eta hau izan zen, lehiden Z-atik erakutsi dutena, askoz gehiago ez dute erakutsi albiz historia oso zehazki nondi jungo dan, edo pixkat ikusten dugu ditun imagenaria alako zatikako gameplay jarraiturik ez dugu ikusi hortaz. Ikusi beharko dugu ze ateratzen duten. Oraindik urte bukara arte badago denbora, nik uste oraindik beste gutxen trailer edo gameplay daukan bat erakutsiko dutela, eta aber jendearen iritzia zein da. Aipatu dugu Pokemon Legends ZA, eta beste jolaz batetera zutena, hau gizkizman hau etzen hola anuntziatuta, izan hauna Pokemon Champions. Hau Game Freak ari da hau prestatzen, The Pokemon Works taldearekin batera, eta Pokemonen filtrazio, bere garaian Synapse bezala ezautu genuen, filtrazio bezala, jolaz hausia ezana, orain Champions izena jarri dutena. Eta gainera Nintendo Switchen argiteratzeaz gain, ematen du aterako dutela mugikorretarako ere bai Android eta bai iOS-erako. Azken finean gaur egun mugikorrak plataforma askotan esaten dugu, ez? Mugikorrak mugitzen duten diru kantitate exagerazioa da, eta ian igual Pokemonen saga principala mugikorretan ateratzea ez dezu nahi, esklusibitate hori nahi dezulako kontsolako, baina igual olako jolaz bat nahi dezu, publiko erraldoi batera irikitzeko, Pokemon Go-rekin egin zuten, bere garaien egin zuten bezala, edo Pokemon, nola da, League of Legends bezala dana? Unite, ez? Unite, bai. Unitekin bezala, pues igual alako joko paralelo batzuk atera itzazketzu. Pokemon, logikoa bezala Pokemonen arteko borroketan oinarritzen da, baina pixka gogoratzen duna jolazak Nintendo 60 ateratzen Pokemon Stadiumura edo Colosseum bezalakoak, baina orain borrokak egingo ditugunak sare bitartez izango dira, beste online jokalarien aurka. Eta alde batetik megaboluzioak izango dituzugu, baitare teraztalizazioa, hortaz mix bat emate dute evoluzio berezi hauenak egongo diala. Eta... suposatzen dugu beste mekanika batzuk ikusko duguzela, ez? Bai... Zeta mugimenduak eta lagoa aipatu duguzlen, seguru horrek bez hartuko da bezala, modu batera duguzela. Hori da, posibleki izan daiteke bai. Eta... joko barnuk Pokemonak ibiltzea kintz gain, ematen du Pokemon Home
alako da Nintendo eta Pokemon Companyk daukaten egindako alako plataforma bat joko batetik bestera Pokemonak eraman alizateko, eta hortaz aprotxatu izango gehala. Eta honentzat bai ez dutela datarik adierazi, baino ikusten dugunaz, nik ez nuke esango urte askotara izango ganik. 2008 aldera, agian 26 hasiera aldera espelkulatuko nukenik. Eta, listo, bi joko hau ezian, ni nire partetik, Pokemonen zalea izanik, neko defraudatuta sentitu nintzen zeakin, aurkezpenarekin. Egia esan, baita ere zalantza dauka dela, ez dakitze puntutaraino eta zigarren urte hurrena izan da zerbait handi erakusteko urtebete itxarango duten, eta horrengo urtean ikusiko dugun. Baina eske, kasi kenduta bi joko hauek, eta nahi Pokemon Legends ez bestea Champions ez dit erakartzen, nire kasuan mentzat, Legends zetak, azkeneko Pokemonak ikusita ez da askore, baina beti hor dago. Eta ero kontuatu nintzen, erakutsi zutela Pokemonen ekosistemako gauza pila bat, eta adibidez, Uniterako pertsonaia berri bat atera behar dutela, ez dakik gainera atera behar zuten, edo ja existitzen zen bat ekarri behar zutela, eta hori anuntzitzen zuten, Pokemon Trading Carderako karta batzuk edo anuntziatu egiten zuten, eta esaten zu. Horrelakoak utzi itzazue kasi albiste normal baterako edo YouTubeko bideo normal baterako, eta... Beti itzen dabe hori, niretzako zapuztu itzen dabe azkenien aurkezpenan formatu baina eskesteki besterik. Osea, minututan... neurtzen honitzen eta 20 minutu izan zian landara ordu erdi. 20 piku ez da zango neken. 14 minutu gutxienez neurtu nituen, kronometratu nituen, esan una hau guztiak kendu zezaketen, porque ez dauka zentzurik hemen jutea. Hortaz, eta harritzen hau, ze Pokemonek estudio asko dauzka eta jende pila dauka, baina ez dakit. Ni suposatzea datorren urterako gortan da bizla. Zerbait euki behar dute, ez da posible ez dela. Ja denpori pasei da, Scarlet eta Violetetik, eta normalien ikusten genduen urtero Pokemonen joku handi bet edo kasi handi bet. Eta bengoan patxa handiz egu hartzen da bizla pentsena diot, horra etxik esalde batetik jentin kritikak entzunde, pentsena diot, gero ez da holan izango. Eta bestetik, 30. urte hurren aprobetzetako itxagoten da biz. Eta espero dut egotie alde batetik remeken batez, joku sarrana, ez da lehenengoana, edo besteren batena, eta aparte joku handi potente bat bai, espero dut. Eta ero, asko kezkatzen hauna Pokemon Legends eta aldetik, ikusi dian irudi guztiak dia zea barrukoak. Hiri barrukoak, hortaz, hiritik kanpoko ematen du, historia guztia hiri barruan izango ala eta listo, hortaz. Pokemonek baita zakan bere aspektu esplorazio hori aire librerakoa, hortaz ez dakit hori galduko da edo ez, baina itxarotea tokatuko da. Bai. Hemen justo txatien norbaitek aipatzen dugu, erasoan animazioak eta borrokak prestatzie harinetzen badabe, igual Pokemonen kompetitiboa hitzeko estandar pareze izan laikela Champions. Eta bai egize da, azken finean animazioak eta beti berrerabiltzen da bezala borrokatarako, talako guztarako. Championsen zerotik hartu badabe eta estandar barri baten bihurtzen badire, suposatzela baietz, azken finean kompetitiborako bideratu gure dabe, mundu osorako borrokak izeti gure dabe. Orduen, hor lan potenti edekie, batezu Pokemon danak sartzeko asmoa egon badau, suposatzela baietz, ez? Azkeneko belauntzen, igual ez dugu ikusi Pokemon batzuk, baina alako joku baten pentsena aiot, pizkanaka danak sartzen joango dizela. Igual, oinarri parriz izelik, Champions urrengo Pokemon jokutarako. Izan daiteke. Baina, itxarotea tokatzen da, ez dago besterik. Hori da. Bazer, laburrek igual albatu itzen duguz, ez dakit denpora askori dikogun, eta... Edukeki sartzen da. Hori da. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Damian aurreratzen nahi zaiduta, ja. Hori da, ez esaten eban ja, nebala hotza berriro isa galduta, Pokemoni buruz ibili izate, eta ja katarru bat horrekin, ezin isa ezer esan. Bueno, ibili naiz Steam Next Fest iritsi da, demoen jaialdi handia, momentu bat, mesedez.
Bakatu elander, hau apuntatu biako dozu. Bai, lasai. Bai, demoen jaialdia iritsi da berriro, Steam Next Fest, eta beti landerrek moten dozku kistonetako errepasua. Eta aurten bai hartu dugu pixka garaiz, gauza batzutarako, eta justo bukatuko da irratsaio hau bukatu ondoren, ezta? Eta hoi bezala, eundaka joku ezagutzeko aukera eduki dugu, askotan gehiegi izaten da guretzako, baina, karo, baduka bere pisua eta olako herribitxi batzuk probatzeko aukera emoten da. Nire kasuan, adibidez, Gothic Remake probatu ahal izan dut. Ez da Gothic Remake bera, zaitik hau bere zan, Nirasen prologo bat, bezala. Azkenean, Niras da beste pertsonai bat. Gothiken historia komentau izan dugu, kontua da, zarela kupula baten barruan, eta hor barruan darela presuak bidaltzen ditue. Osea, zerbait gaizkitzen dagana, kadena perpetua desela, sartze zaitxue kupula barruan, eta hain dozuna da, mineral magikoa etara hortik erregearentzat. Orduan, Niras da, Gothiceko protagonistia ez beste bat, sartzen dana horra. Eta hor topo egiten dau, Gothiceko betiko pertsonai batzukin, orduan, izango litzateke, 30 minututan, ikusteko mekanikak eta zeladaren, eta, hasierako zona txiki bat esploratzeko aukera dago. Benetan oso motza da. Eta justo ematen dut aukera pare bat borroka egin, arkua erabili pixkat, meategi bat esploratu, pixkat hitz egin, eta hola, ez dago gauza hondirik, ekipua erabili eta sartu. Esan behar da, nik lehenengo probatu nebala hau baita irten zan, Good Old Gamesen, demo berdina aldi berian, eta Good Old Gamesen instalatu neban. Gertatzen zan, hor mandua etxe bilela ondo, esak izaitxik, ez nahan lortu, eta xaguakin hasi nintzen, eta ez zeukan bentsate defektuz hasierako Gothicak zeukan kontrolen sistema, naiz eta bera jokua oso antzekua dan, ikusten da, ez? Mobitzeko eta astuntasun hori daigartze jako, espatakin eta badauka bere gauzatxo batzuk, baina mandorako dago hobeto prestatuta kasu honetan. Borrokan eta egiteko, espatakin aurredozko eraso bat egiteko, izango zen, eskerrera eixa, eskubira B, eta gero arekin egiten dozu beste barrido bat, edo gero daukuz aukera eskibatzeko, blokeatzeko, orduan pixka landu dabe, baina segitzen dau lehenguan estilo berdin aukitzen, gertatzen dana ez teklatu da xaguakin. Orduan nire bana izan zen, kendu eta Steamen instalatu. Eta Steamen bai, manduakin ondo zebilen, gertatzen dara, hori oso zaila egite jaten. Usto momentu batean lortu nebala, zela da, aukeratzea, etxaia. Ze lehen Gothicak zeukan gauza bazan, beti aukeratu egite zinola etxaia, da Soulsen egiten dan bezala, eta asko laguntzen dau. Eta bai ez daten ikusi da, naiz fijatu arkoarekin ia aukeratuta erabiltzeri badagon. Ze hori azkenean bukaeran lortu neban egitea. Baina hori, borrokan nahiko zaiak, ez dutzen moten aukera asko praktikatzeko, ze bai egiten dozu adibidez Kirgo dala arenako txapeldun bat, kasu honetan dagoela minara etorrita beste gauza bat egaitzik, eta Kirgo honen kontra olako praktikako borroka bat, eta, mote dutze gur bat, ez dakit inoak irabaziko zeban demoan, baina pin-pam-pum, eta esaten dutzu, egin behar duzuna eskibatu eta blokeau. Eta, vale. Baina, bai, sentitzen da, ez? Gothic sarraren oso berdin, lekua berdina da, Unreal motorrarekin, oso ondo ikusten da. Eta, bai, gustako jaten nahi balda, animazio batzuk arinduko balitzue, batez gauzak hartzerako orduan, eta hola ondo gongo zen. Eta ikusiko dugu, ez? Bukaeran dana guzten da benola, gerturatzen zanean zerbaitetara interaktuatu zeinkena, bai agertzen da interaktuatzeko aukera. Eta gero bai eskerreko gatilloakin Goku batzun estilora ikusten dozu zer ikutu zeinken, baina rangua oso motza da. Hori ikusteko orduan ez dakit hori zabalduko da ben. Oin feedback bat egongo baldin bada, jokalarien aldetik, igual on jokan findu leike gehiago jokua, baina egia esan nire oso posiberatu naiz, ikusten dituzun pertsoneekin eta Drax eta Redfordekin bai juntatzeza, azkenean kanpaleku berria, kanpaleku zarra, pantanoko inor ez dago, zingirako inor, baina, politxa, bueltatzea horra ikustia irudi batzuk ez kanpamentu zarrana, urriñoti baldin badabez, ez dutzuela gatzen geisten oraindik, aurreko demoakin gertatu zen berdin, eta hori, egiten da oso motza,
baina nire ustez bada gehiago gotik saliak probatzeko demo bat. Aurretik gotiken ibilitzakoak. Ze bestela, nik uste probatzen baldin badu, esango duzu, ze da hau, ezin dut jolastu, ezin dut ezer egin, oso motza da, eta orduan gehiago da konparatzeko eta hori ikusteko, ez? Bestelak geratzen da pixka erraro. Ja, da gana eso dinizu, beste pertsonaia bategaz, prologo moduen funtzionetan eta... Bai, hasieran kristonetako kexak egon omen ziren, ez daukala antzik pertsonaiakin, eta jendea ipini behar izan zeben. Ez da ginuri ipini da, uste, karga pantalla baten ipintzen dela, mesedes, konturatu, niraz ez dela gure izengabeko pertsonaia, beste bada, eta ez kexatu honekin, mesedes. Eta bai, zeitzuri dan, jendea zijakue, zehozetan. Eta hori, kargako nahendik pixkate motelak izan daizke, hori dana pentsatzen do finduko da bela, baina, bai, itxura batera bentsat, kiston aldia dago, ez? Grafikoki, gure buruan nola esan gotik, beti izaten duguna, baina ez, ikusten da desberdintasuna, eta badauka gogoa benetakoa probatzeko. Eta ia azteza, ez, espatak, objektuak, eta danetik hartzen, eta txukuna. Ondo, baia, zudin osune, ondino esteko argitaratze datarik, osak, ia feedback hori jasotzen daben, jentin aldetik, eta pizkanako betzen doaz. Bai. Mentzate, aurretiko egin daben aldaketa berdina egiten bada behetara arte, asko findu leike, bai. Ondo, ni aldetik, hainbat demotan ibilinaz, igual ez tozko emongo denporarik ez dana komentetako, baina behintzat lehenengoa bai, komentu gure konek, ze apurbete aurkikuntza politxizen da, skin deep betzen da, ez du izanean ezagutzen, baina da joku ezagun pare bat, baina Blendo Games bera neban ezagutzen, eta jokue, skin deep, aspaldi iragarri bien, ikustitxe eukidugu trailerren bat edo beste, baina ikustiz astut eukiot, eta Nesfestan demoan gomendizan hartin topenean. Edalako immersive sim moduko bat, hau da, Prey edo Bioshock edalako jokuen estiloko sozer esan alda, baina roguelike kutsu bategaz da humorez beteta. Aprobete premisia saltzearen, espazioan girotzen da, espazio ontzizetan, eta gu gara olako guarda edo mertzenario moduko bat, berez isostute dauena, itxaroten ezer pasetie, piratan erasoak eta saiestu bier duguz gure konture. Da misiño bakotzien, gure espazio ontzizea saltatu dabi esan pirata horrek geldi erazti ez, eta pitxartien ontziko tripulazioa ontzitik erreskatetie. Zerra kontu honek tripulazioa bere solako katu moduko batzu dire, jantzizekaz eta berbaitzen da benak. Baina, hori zeapurek irotzi, alako cel shading estetika koloretsu, cel shading besta, baina oso koloretxue dala esan leike. Eta bilko garena da, maila bakotzien espazio ontzi desberdin baten, izkutuen, esploretan, guardizen, bilbidiek eta apurretik esten, zerren bier daben, zerretzen daben, zerrez, objektuek bilatzen, bukaeran, pizkanaka lortzeko alako txartelak, eta preso dausen katu horrek salbetako, hori apurbete premisie. Baina, dekora dago more piloa, objektu supersoroak, nik zerrakitza adibidez, momentu batzutan azara urten espazio ontzitik, ez dakitza aldatuko daben, baina espazioan soaz flotetan, eta adibidez, pasteta jaten denboko pantailan, alako kiratz moduko bat egotezela espazioan, eta orduen, espazio ontzire botetrakoan, guardak usen joitzi hostien, eta nire bile ibiltzi ziren. Baina hori garbitzeko adibidez, objektu pilo bat alduzu sartun, horretako bat saboie hartzi da, eta saboie garbitzu zeinke, edo horrek bota, kosa pila botaliek ez, guarda kostu batzeko, edo espazio ontziko hainbat objektu aktibetako dalako gusaketzeko, edo saboi horregaz garbitzu, edo guardak lurrera bota zeinkez adibidez, alako gusa pila deko segiz izan, parrez lertzen egotetxe jolasten, ze horren beste goza pastan dire, jolasten zauzela, eta holako soramena da, benetan arritxu hostela, eta egiz izan, ez uste politza horretareko bat izan da. Gero, guardan buruek egazetzen dabe, behin lurrera botaten dozu zenien, eta doaz alako plataforma batzutera nun berpiztu etzen diren. Orduen, zure helburu da buru horrek heldu, eta adibidez community bera botatie, edo espazioa askatzie, alako aztakerizek ez. Eta joe badin etxoeten, nogoten roguelike elementu oso nabarmen hauko da bela, gure estadistikak edo hobetzen joan gorela, objektuko hobetzen, berien espazio ontziz desberdinetatik nabigatzen eta.
Eta orduen, bai ala bai jarraitzu beharreko sorpresa horretako bat, badaino etxuet. Ganera, laster estrenetan da, apirilako 30 jasoko dugu skin dip hau, osake niri bentsu eta harrapeta etxi hostia. Bai, kuriosoa desde luego. Bai, azkenean originala dienean, ez? Mekanikak eta kombinazioak ez darenian beti erak planteatuta. Niri gustatzegat, garatzaile pixkat eskutatik alde itxendotzenian jokua berak, hori guai egolik. Bai, zalantzari parik. Hemen ikusi da, kibiela idea argi bet, eta ideia horreri sartu dutxizela hainbat elementu solatzekoak, eta ondo urtetan da biltzela, bentsete, niri posik itxiste da, irakurretan agaitzi jentie harritutze da bilaz, joku honegaz. Baitu. Eta tartetxo bat dagoen beste jokutxu bet beha ipatu gureko neban, hau aspalditzik ezaguten gendun, Will World, ditzen dana, dalako mundu irekiko txirrindu gaineko lasterketa joku bet, esango dugu. Aldi berien esplorazio da fantasi mekanikakaz. Gogaltze ez da purotek izan brutal lehien, zetsu batzutan, batzuen mundue eta humorie eta alako gauzek. Baina, demoan, engo dugun da gitxe gora bera, gure protagonista topeko galako txirrindu magiko bat, dugu, eta bere helburu da txirrinduz betetako mundu bat askatzi, ez? Galako mundu magiko fantastiko bat. Orduen, azikera baten txirrindu magiko hori desastre gutxi izango da, apurtute dau, ez toa oso harin, baina jungo gara piezak lortzen, serilekue edo gurpilek aldatzen joango gara, bizikleti hobetzeko, txirrindu hobetzeko, eta parte hartuko dugu lasterketa desberdinetan, gure reputazio edo izen maila hori hobetzen joateko, eta beste gune batzuk desblokitan joateko. Estetikoki oso politxe da, demoan mapi eolako baso edo irlatxo moduko bat da, eta bertan hainbat lasterketa ingo duguz. Eta gizien asko guztiate, nahiko simpli da, baina txirrindu gaineko mekanikak txukune dide, terrapeta joan gora, saltoak dauz, alako turbo modukoa dekoguz baitxe, eta ganera txirrindu hobetzen goaz, zitxurez aldatzen, eta geroz eta estatistika hobiek lortzen. Oso wholesome dala esan lehike, oso atsegine da, bere aurkezpena, bere pertsonaizek orduen lasai baten jolasteko, jokatzeko joku horretariko da. Eta demoa pila guztiaz, egiz ez da, gero zalantzieko zule ez, beste zozer bierko dugu, hainbat orduz harrapeta eusteko ez, betzet jolasten jarraitzeko gogori emoteko, baina demoko ordu erdi ordutxuek askorak arri dozte, eta betzet jolasteko gogoak emon dozte. Txuraki oso politan goratzen deit Seibol, eta alde horretatik erakarregari irutzen zaik, gero ez da historia eta nola izango da, baina, desde lego pegietatik sartzen dan jolazoietakoa da. Bai, zoritzarrez, 2025 iragarritze dekion, dino ez dakigu data zehatza, baina beste bat, jarraitzu biherrekoa, eta azpa zuzen erosten dutela, seguro jauziko dela Humble Bundle edo lakoren baten, ziur. Ditu. Eta, niretzat, bentsat, eusango neke, ja, ordutik kanpo gabezela, osake, hori ze, Steam Festa untxa maitzen da, zoritzarrez, aspiretan, ja, bukatutxat emongo dabe, baina beti apatzen dugunek, erotemoak normalin ez da bazkentzen, behin ja promoa hain asko korrizten dabe, edo kentzen badabe igual da kritik asko jaso da bezalako. Baina normalin jolasteko aukeri egoten da bukatu hostien, osake baten batek zuen arreti irakarri badu, probese, ze merezi du. Bai. Espero, aurrekoan gotikekoak endin zeben, bai. Hori gisa da, baina honetan espada dekentzen igual nigo dozue probatu, esaten dutzuet, gotiken espada dozue jolastu, eileike gogorra. Baina, bueno. Komentau dugunakin. Hauke datxu bete momenekoako, bai. Bai, nire ez dute, gero ikusten badozue bai, itxura denez reviewak eta jendianak onak izan die. Horreko herrian jende guztiak esaten da bat gotiken antza daukala, eta kejatzen denak batez bere ikusten da pixkaten nik esan dutena. Animazio luzegiak, eta igual onjokan pulitzeko gauza batzu, baina demo bat dan eskero, eta ez dago nez onjokan datarik, nik uste denbora esondo da biztela. Igual denbora eslarra ondo, ez da? Oin zen bat iragartzen berez joku, Ja, baina, nahiago ondo itea, eta ez hasieran zukena pentsatuta. Zalantzari parik. Oso ondo, nik uste dute hola iritsi gala bukarara. Laburrak beste baterako utziko ditugu, eta
eskerrik asko entzuten emosaten guztie, eta komentarioak egin dituzuenei, bai, Erik eta norbait. Eta, bueno, Lander eta Aritz, eskerrik asko, eta egongo, Hori da, ondo ibili, dago gara. Agur. Agur, bai.